eta anuntzio horretako mutila, Aitz de Diego. Apollo Space Academy. Join now. Eta neskak ez zituen zu aukeratu. Aitz de Diego, arratsaldeon. Arratsaldeon, Jaime. Ze moduz? Ondo, janga honetan. Jan. Tira, zu oso itxura honeko segitzen duzu, ez? Zain joen bigoa, bestelan, Zaindu egin behar da, ez? Aitz de Diego, zu Ondarrutarra zara eta Bartzelona bizi zara. Bartzelona bizina ondala 13 urtetik ja, gitxi gora bera. Ja. Eta modeloa zara? Modelu eta marraskilaxe bai. Bai, bi gauzak. Bi gauzak. Eta gauza gehiago ere bai, musikaria ere bai. Bai, baina dana txarto. Dena txarto. Horrek jobixatik. Baina modelo lanak asko egin dituzu. Guk anuntzio ikusi dugu, baina bai da beste anuntzio batzuk, adibidez Volkswagen etxearekin egindako bat. Bai, da, bueno, 3-4 da solan garrantzitsuk egitua zenak, hause akzena ikusi dauena moruna adibidez, eta gero, bueno, Espaini mailan ez alako arrakastan dixe ukira benak, eta baina azken bolaran ez dut euki lan askoik, ez da gauzak ondo. Ez, Ez da lana sortzen edo? Ez da krisisak ikutura ben haue sektori, baina ez da ondo. Aizu, eta anuntzioetan beti urazpian ikusten zaitugu. Ez que, igaila seixana, eta gure asko gustaten gazta. Ordune, zeu zer eukikote ikusi zaitugu Volkswagenen anuntzioan, baita pilak edo bateria anuntzio batean, eta beti urazpian. Beti gorputza erakutsiz. Bai, urazpixan, bueno, hortxe ikusten dan morun. Bai. Urazpixan eta gexen bat kirolaz erlazionatara zen anuntzizutan, iragarkixetan. Kirola, bueno, txikitxastik egin izan dut. Triatloik etxetxua zon, igaila izan itxan, ontxebe txendotik asan. Da, igual horretxatxik, eukiko rau, zer esan hasi. Beraz, lehen da bizi izan da kirola, eta horrek eraman zaitu modelo mundura. Edo nola sortu zitzaizun modelo izateko aukera hau, edo... Edo norbaitek kalean ikusi zaitu eta esan zaitu plast, anuntzio baterako, edo hau ikasi egiten da, edo... Ez, ni pentsaten dut, naturala basa, gauza gondo urteten da bela, baina gauziaz izan, Bartzelona junitxan ez du xatea, marrazki gintzi ez du xatea. Eta hortxe mundun ezautu neban argazkilai bat, Hugo Iglesias, dakarri xena neguaz etorri hortxera. Da, beran bidez, argixak eta probaten, kamara mota ezberdina probaten, da holantzen hazen izan olgeta benetan, eta gero handik, esan ise zer izu, baina handik igual, itxugora bera zemat urte izango zin, pare bat urtea ero, pare bat agentzisetan apuntan itxan, da hortixek aurrea ja, pixkat zer izua. Ja, eta ondo irabazten da modelo lanetan? Lehen gexagoa irabaztezan, on baino. Baina hone ikusten da gauzi ez dala ondo. Aprobetxari krisisin apoiari eta krisisan bidez aprobetxari presizuk bajaten eta onja ez da altzatik presizoik. Hortxera, kako. Eta ez da lotxa pasatzen, zezu, ia larru horretan agertzen zara beti, anuntzio guztietan, gero kaltzontzilloen anuntzioetan ere ikusi zaitugu, beraz? Lotzi nerbixuk, hasierako nerbixuk bizkat, baina, bueno, ez da ipa. Nik nire kasun, ondo. Ja, bat gustora dagoenean gorputzarekin ez zaila porta erakustea. Naturala baza, telen, kamaran aurrin ez du pentsaten problema eta kasu. Ja, baina hori oso zaila izaten da, ez? Naturala telen presixo. Bueno, bai, egixera hori. Kosta egiten da batzuetan, ez? Baina, bueno, nervioso eta baza holan, ez di gauza gondo urteten, baina, bueno. Zeu baza, ez da problemaik. Ja, gomendatuko zeniguke lana hartzeko? Alegia modelo lana gaztei eta esango zenieke edo... Esango netzake, errekomendako netzake gaztiai, eurak isati, eta lasai hartzi gauzak. Amendik bizitzi ez da erraza.
lau bisiri bakarrik amendik, ondo irabazten da benak, adibidez, baki hau da nozen Jon Kortajarena, eta honek modeluk goigo xandazenak, top modelak. Baina, nitzak beste hobi bat morun hartzen dut hau biharra, hau lana. Zezu lana ilustratzaile modura egiten duzu. Ez marrazki egiten dituzu, marrazki batzuk ikusten ditugu gaina. Oso marrazki bereziak egiten dituzulako, oso ilustrazio bereziak egiten dituzulako, ez? A ber, handaz. Bai. Bai, etxen dut gexen bat, azken boladan, storyboardak etxen dut, iragarki xantzako, largometrajintzako. Zer dago adibidez, emakume beltza hau? Ilustrazioik. Bai. Neure bostin etxen duten ilustrazioik, neutzako. Eta hone azken bolaran, kuadruk nabile pintxaten. Eta saltzen duzu? Ontxasina. Hori ere, etorkizun bateako proiektu bat. Ja, eta aukeran ze nahiago duzu? Ilustrazioak egitea, kuadroak egitea, modelo izan ez segitzea? A ber, ni pentsaten dut modelun munduk berane denpori irakarrela. Zaintzena eta gitxigora bera tximur gitxiakat, baina amendik urte batzutaia kostan gora modelu isati. Orduan, pentsabire dut txikitxastik na marrazten. Orduan, nik hobetuen datxetena etxen marraztire. Orduan, etorkizun bateako horraxen fokabirut gauzi, kuadruk pintxatea. Ja, beraz, adinak aurrera egiten duen neurrian, alegia, zartzea txarra da modelo izateko? Bizartea daukagun, ez? Ni lehen baino beto topatena hon. Ja. Bizar zurixaz eta kanak eta, Eta zimur batzuk, eta horiek interesante plantea egingo izute, ez? Hori izaten dabe, taipa. Ze zaindu behar da gehiago? Burua ala gorputza? Bixak. Bixak. Duda baik. Kirol asko etxen dut, gustaten gaztalako. Da horrek eratxe ez da, fizikoki ondo eoti, barrutik eta kanpotik. Eta janarixe be asko zaindu bire. Batzutan etxen dut, neure, txokolatik eta olako trampak. Eta buru beho ondo ukibire, bestelan gauzak ez duz ondo. Zeina zure gorputzean gehien gustatzen zaizun atala? Ostra, gusta. Ja. Eskuk, eskerreko esku. Ezkerreko eskua. Bai. Ja. Eta aldatuko zenukena? Gauza asko. Gauza asko, baina, konformena, nazenaz. Ezina keja behin. Ez, hori gure ikusten dute eta garbi dago. Modeloen munduan gustatzen ez zaizuna? Ambienti. Ze ambiente da, zer da giroa? A ber, tonteo asko egoten da. Danetita, baina tonteo asko egoten da. Modelun mundu ez da alako ondo ikusitxe. Ze normalin esaten da modeluka, modeluk. Hago ez da belantzen, modeluk, danetita. Baina modeluk ibiltzen da ben ambientit, gabeko kontuk eta historiak niri, nik ez dut ikutzen hor sektori niena sartzen. Baina ez gazta gustaten asko. Asko esaten da, ez? Alde batetik hori, gabeko kontua, droga mundua, alkoholarena, baita hori baino gehiago ere bai, ez? Alegia aurrera egiteko, tira, ezu? Bai, danetita baina, Alegia norbaitekin liatu beharra eta gauza horiek eta... Ni neure kaminun jutena. Hala ere, diru gehien edo diru gehiago egiten da emakumeen munduan, alegia bada ofizio guztien artean, gizonezkoek normalean gehiago irabazten dute, baina modeloen munduan emakumeek gehiago irabazten dute. Ez na seguro. Pentsaten dut baietz, baina ena seguro. Nik usten da, ontxeraz azken bolaran da zela urteten gizonezko modeluk, top model esaten da benea, baina lehen pentsaten dut neskak kese irabazte benela. Hori ez da gatargi argi. Ezagutu dituzun modeloen artean, bat aukeratzekotan? Ezaunak? Bai. Ez totxuaz ezaunak, egiz esan. Igual entzune zero. Bai, gustoko duzun emate, no? Ez da gatolan. Zinera salto egitea gustatuko litzaizuke? Ez que, gauza asko bitxuaz, kuadrok eta marraztu birot. Ordune pentsatakat, hortxerakat kaja baten gordeta, aktore isati, baina, lehen gogu, marrazki gintza. Hori da, toko duzuna eta... Gazte-gaztetatik, marrazten, ez da ikusiko, baina zira baten. Aktore izatea gustatuko litzaizuke? Bai. Ja. Bai. Orain ja Bartzelonara, noiz zoaz? Bixar. Ja, bihar.
Erki ba. Aitz de Diego, eskerrik asko, gaur gurekin izateatik. Zeuei. Eta suerte. Venga, eskerrik asko.